beraz, iragan urtean, Baionan egin zen Udako Unibertsitatearen ikastaroan Euskara programaketan egin den lanketaz teoria izan genuen solasgai, eta hor edukietan ezarri genuen argia, eta horretarako idazle, antzerkilari eta euskal kulturgintzako erreferenteak izan genituen. Eta aurten, beraz, argia ezarri nahi izan dugu gehiago alde praktikoan. Hau da, azken 2 urteetan landu dugun Euskara irakasgaiaren programaketa nola ikasgelaratu dezakegun, eta horretarako, beraz, bai literatura eta bai gramatika solasgai izan ditugu, baina gehiago alde praktikotik. Hori da, Euskara programaketaren inguruko gogoetaren iturburuan dago funtsean Euskarak frantses estatuan duen lekua. Hau da, frantses hezkunde nazionalarentzat Euskara atzerriko 2. edo 3. hizkuntza bezala kontsideratua da, eta horrek adierazten du azken batean soilik hizkuntza gaitasunean eta hizkuntza gaitasun nahiko apalean sartzen dutela indarra, eta aldiz hizkuntzaren kontestua bera ez dagoela batere presente. Eta gure irudiko hizkuntza baten ikaspenean ezinbestean da beharrezko kontestua ere barneratzea. Eta are gehiago, gure kasuan, eta hizkuntzak, Euskarak hizkuntza nagusien lekua izatea den gure helburua eta anbizioa, eta horrek eraman behar gaitu hizkuntza nagusi baten araberako trataera eta programaketa lantzera. Eta hori da funtsean egiten ari garena. Azken batean, ondotik gai artekotasuna ere Euskara programaketatik eraikitzeko, eta beraz, literatura edo Euskal kosmobizioaren oinarri, balio eta edukiak diren horiek aintzat hartuko dituen eta oinarrian izango dituen programaketa bat proposatzea. Hori da, beraz, azken 2 urteetan lantzen ari garena, lizeoan hasi ginen, aurten kolegioan bukatu dugu, eta beraz, 6. lizeo bukaera arte, hau da DBH hasieratik batxillergo arte, ziklo guztia itxia izango genuke luze gabe, eta orain sartu gara ondoko fasean, eta da programa horren araberako euskarri praktikoak, sekuentziak lantzea, ondotik irakasleek ikasgelaratzeko euskarriak eskura ukan ditzaten. Lehenik, emaitzaz mintzatu haintzen, agian zergaitia aipatzea ere beharrezkoa da. Orduan, gure irudiko, erran bezala, hizkuntzaren baliabide edo kontestu osoa lantzea beharrezkoa bada, hizkuntza gaitasuna lantzea ere ezinbestekoa da. Eta hizkuntza gaitasuna lantzeko ezinbestean ebaluatu beharra bada. Ikusteko zer ongi egiten dugun eta zer gaizki egiten dugun. Helburua ez da soilik ikasleen bizkarrean ezartzea zama, baizik eta gehiago ikastetxean, talde pedagogikoan, egin beharrekoak diren eskuartzeak bideratzeko. Beraz, hori izan da funtsean Euskara gaitasun azterketaren iturburuan zegoen kezka nagusia. Ezinbestean behar genuela egun gure ikastetxetan, gure kolegioetan egiten dugun lanaren argazki trinko bat, ondotik doitzeak bideratu ahal izateko. Orduan, guk bakarrik egin orde, ikusten genuen beharrezkoa kanpo eskuartze bat izatea, eta argatik gara harremanetan ezarri gurekin, besteak beste gurekiko elkarrekintza aspaldikoa delako, Euskara programaketaren lanketan eskuz esku aritu garelako, ikastaroen prestaketan eskuz esku ari garelako, eta guretzat eskabide naturala edo berezkoa zen. Orduan, hortik abiatu genuen bidea, eta hortik ere osatu dugu UEU eta Seaskaren arteko harremanak barnebiltzen dituen hitzarmena. Eta beraz, emaitzetara joateko, beraz, aurten izan da lehen saiakera, ikasturte hasieran abiatu zen ideia, baina gorpuztu dugu udazkenean eta udaberrira buruz joatean hasi gara forma ematen azterketari. Aurten, beraz, Euskara gaitasun froga, idatzizko froga gisa ezaugarritu dugu, ez dugu denborarik ukan ahozko adierazpena lantzeko,
Beraz, azterketan landu ditugu euskarazko adierazpen idatzia eta ulermena. Gero bestelako gramatika, sinonimo ariketak ere baziren, baina funtsean bi horietan ezarri dugu indarra. Beraz, azterketa iraganda azterketa guztien kuadro berean, anonimatua bermatuz, eta zuzenketari dagokionez, irakasleek, hau da, zuzenketan parte hartu duten irakasleek formakuntza saio bat izan dute, esku hartze irizpideak, zuzenketa irizpideak harmonizatzeko, gurekin ere prestatu duguna, eta beraz zuzenketak ere manera anonimatuan egin dira, eta beraz hor etapa guztietan UEUko glotodidaktika sailarekin aritu gara elkarrekintzan. Azterketaren lagina bera igorri diogu, ea azterketa horrek B2 maila frogatzeko balio zuen bermaz ezaten, eta orain bigarren denbora batean, behin azterketa zuzendua eta bukatua izan dela, zuzenketen lagin batera igurri dugu, ikusteko, zuzenketa finkatuak ziren irizpidetan egina izan den. Hori izan da ibilbide osoa, emaitzari dagokionez, beraz, 4 ikastetxetan pasatu dute azterketa, 3. ikasleek, eta hor bataz bestekoa, ikasleen 95% du gainditu euskara gaitasun frogan finkatua zen B2 maila. Beraz, hor programa bukatua dugu 6. kolegioan beraz liseo bukaerara terminalera. Orduan, liseoan aurten hasi gara gauzatzen, eta helduen ikasturtean, beraz, kolegioan hasiko gara gauzatzen. Horretarako irakasle bat eta sehaskako euskara saileko arduradun bat, arituko dira irakasleek sortu euskarriak, sekuentziak jasotzen, eta kokatzen gure programaketaren ezurduran. Eta beti ere egin beharreko doitzeak ere proposatuz. Eta helburua genuke ikasturte honen bukaeran, kolegioko eta liseoko programaketaren bizkarrezur horren baitan sekuentzia eta euskarri ezberdinak kokatzea. Horiek ondotik oinarri izan daitezen euskara irakasleentzat. Horrek ez du esan nahi bestalde sortu beharko ez dutenik, baina bederen izanen dute gutxieneko oinarri bat, esku hartze harmonizatua izan dadin sehaskako ikastetxe guztietan liseoraino. Hitzarmenak aipaturiko xedeak barne biltzen ditu. Orduan, alde batetik orain arte izan dugun elkarrekintza euskara programaketaren lanketan. Hastapenetik UEUk bere sarea sehaskaren zerbitzuko proposatu du. Beraz, hori formalizatu dugu beraz hitzarmenean. Bigarrena gehiago lotua da ikastaroei, formakuntza beharrei. Urteak dira sehaskak UEUrekin udako ikastaroak antolatzen dituela. Hori nahi dugu indartu, beti ere sehaskak dituen hezkuntza eta hizkuntza helburuen arabera, baina ez soilik barnera begira, baizik eta irakasleen komunitate osoari zabalduz. Guk egiten dugun lanketak baitu oihartzun zabala ere irakaslegoaren baitan. Orduan hori izango litzateke bigarrena, eta garapen bat eman nahi genioke ikastaro formakuntza atal horri, urte barneko formakuntzak proposatuz elkarrekin, irakasleei bideratua eta irakasleen beharren arabera zehaztua, baina baita ere divulgazio mintzaldi eta hitzorduak proposatuz, hizkuntza eta hezkuntza helburuen araberako proiektu gogoetak irakaslegoarekin, sehaskan ari diren langileekin, irakasleekin, sehaskakoak naiz publikoan ari direnekin, gurasoekin eta jendartearekin partekatzeko. Ez gara bizi uharte batean, eta jendarte batean bizi gara, eta importantea da egiten dugun lan hori jendartearekin partekatzea. Eta azkena, beraz, lotua da euskara gaitasun azterketari. Aurten abiatu duguna eta garatzen joan nahiko genukeena. Azken batean horri bilbide baten hasiera besterik ez da izan, eta gu biziki pozik gaude hitzarmen honen garapenarekin, eta pentsatzen dugu epe ertain luzean harago joateko, urrunago joateko eta sakontzeko aukera izanen dugula.